menpean gaude. Bai. Eta, bueno, gaurkorako pentsatu dugu, igual, bueno, zurekin egotea frutarbolari buruz aritzeko eta berez Sagarrondoi buruz. Zen da zuek azkenean, bueno, aspalditik ez, lan egiten duzu Sagarrondokin, eta igual, ez dakit, no? Aipatu aldi diguzun ze arlotan lan egiten duzun Sagarrondokin. Bueno, guk aspalditik familian bidez sagasti badaukeu, hektarea ingurukoa, eta hortan gabiltza, bai? Lehen dena etxeako ite genuen bezala, pixkanaka hasi ginen komertzializatzen. Eta gaur egun bai sagardoa, bai sagarzuku eta baita ere konpota komertzializatzen diteu. Eta erabiltzen diteun sagar variedadek dira oso etxekok, bai? Gure atxona monangatik jaso diteun variedadek, bai? Eta horiek mantendu nahi diteu. Eta horiekin geure produktu propio batzuk sortzea, nortasun propio bat izateko. Eta hori dela eta aigeana da pixka bat gure arbasongatik jasotako sagasti hori pixka bat handitzen. Gainontzeko lur sail batzutan Sagarrondo gazte berriak sartu eta bertan lehendik jasotako variedadeak variedadeen bidez txertaketak txertatu Sagarrondo gazte horiek eta era horta mantentzen dugu daukagun bioanistasun hori, hau da variedadeen anistasun hori. Eta era horta lehendik jaso dugun hori berreskuratzen dugu eta pixka bat hobetu daiteke hortan gabiltza. Eta bestalde batetik nabil hezkuntza munduan ingurumen hezitzaile bezala hasi nintzen gure Sagarrondotan urte osoko proiektua lantzen garaikoa landuz. Alde batetik neguan landaketa garai hori lantzen deu, gero txertaketa dator, eta ondoren udaberri garaian polinizazioa eta loren kontu hori lantzen dugu. Eta azkenik udazken garaian borobiltzen dugu sagar mota ezberdinak ezaututa. Sagar mota ezberdinak dastatuz, sagar bilketa eginez eta tolare bidez sagartzuku eginez. Eta ekintza horien bidez hezkuntzan lantzen nahi geana da sagarraren kultura hori, bai? Eta hori gaur egun ez gure sagastitan bakarrik, baizik eta pixka bat egin duguna da Gipuzkoa mailara zabaldu. Eta hortako sagardogile elkartekin da frutazain elkartekin elkarlanen Gipuzkoan dauden sagasti ezberdinetan eta herri ezberdinetako ikastetxei aukera emanez, horrelako ekintzak aigea toki ezberdinetan lantzen. Bai. Oiangun adibidez ez? Ordiziko? Bai, Ordiziko kasua da Oiangun da sagasti publiko bat, udalarena dana, eta bertan aukera daukagu horrelako ekintzak aurrera emateko, udalakin egindako hitzarmen baten bidez, bai. Eta ongi ulertzen balin badut, beti ekologikoan ez, lan egiten duzu, eta ez dakit nolabait zure kabuz ikasi duzu, esan nahi dut segurazki zure burasoek eta horiek konbentzionalean egiten zuten, ez dakit noraino aldatzen den ala ez manejoa, eta hori nola ikasi duzun aldaketa hori. Bai, guk gure familiarengatik jasotako sagastien kudeaketa oso ekologikoa izan da. Gurasoek ez zuten ez tratatzen, erabiltzen zituzten zuhaitz motak izan dira azitik datozen sagarrondoak baita ere, horrek ematen duena da sagarrondoa handiak izatea, eta handiak izateakin alde on asko dauzka, eta horien artean da sustrai sakona ditula, zuhaitz indartsua dela, gaixotasunekiko beste indar badaukala, eta beste aldetik nola handia dien tratamentuak egiteko oso zaila da. Orduan, tratamentu aldetik ia ez zutena egiten eta gaur egun ere oso gutxi egiten duguna. Eta egiten dituguna era ekologikoan baita ere. Eta saiatzen geana da gure sagastian ahalik eta biodibertsitate gehien izaten, ez bakarrik variedadeen aldetik, baizik eta baita ere belardian
uzten belarrei hazten eta belar zoruan baita ere ahalik eta biodibertsitate gehiago izatea, zeren intsektu asko bertan egoten dielako, bai. Eta baita polinizatzeko, baita plaga kontrolatzeko. Hori da, bai. Hori da, udaberri garaian komeni da ahalik eta lora gehien izatea, baina bai loralditik uzta garai bitarte hori ere oso importantea da, orduan izaten dielako sagarrak izaten ditun gaixotasun gehienak. Eta hor, kasu hortan, karpokap sagarra da hor gehien izorratzen dituguna sagarrak, bai. Eta leheno, oraintxe bertan aipatu duzu hori, nola sagarrondo horiek hasietatik ateratakoak direla, eta, zuk nik baino beto badakizu gaur egun normalean eta konbentzionalean lan egiten dutenek erabiltzen dute beste zuhaitz mota, esan nahi dute oina edo zangoa. Eta horrek, ez dakit zenbat aldatzen dituen baita arbolen ezaugarriak, baina baita haien, ez dakit, errezilientzia edo rustizidadea edo hori, ez dakit hainbeste nabaritzen den, ala ez, aldaketa. Bai, pixka da aipatzeko, lehengo jendeak gure atxe jutezan mendira, sagarrondo basatien bila. Zeatikan, ezaugarri indartsunak mendin hazitako landarek izate dituztelako, bai? Patxaka hori, no? Patxaka esan. Hori da, sagarmakatza edo patxaka deitzen den hori, bai? Orduan, eite zutena da, landare bila joan mendira, eta ondoren, txertatu, sagastian zuten variedade jakin bat, eta horrela. Baina horrek ezaugarri ezberdina ditu, baizik eta sagarno mota hori, sagarra ematen hasterako, pasako da 10-12 urte. Orduan, eskatzen duna da patxara, kriston pazientzie, baina sagarrondo bat izango da 100 urte harrapatuko dituna, bai? Eta aziti datorren landarea horre ezaugarri hori ditu. Kontua da gaur egun bizi erritmo bizi honekin, jendek eskatzea dituna da azkar produzitzen hasiko dian landarek. Eta horretako sortu dira klonalak deitzen dianak. Eta horiek ez die aziti datozenak, baizik eta zepa bidez landaren adar batetik ateratako M9, M7, M asko, bai. Denak diela oso klonalak eta ezaugarri konkretu batzuekin. Ja daude 3 urteako, landatu eta 3 urteako sagarrondoa ematen hasiko dira, bai? Baina bere muga batzukin. Hemen milagrik ez da inon, orduan sustrai oso harinak izate dituzte, orduan sagarrondo hori mimatu beharra izatea. Ze hain azkar ematen hasteko, sagarrondo hori ez da ondo. Normalean sagarrondoak hasierako urteetan erraz bizi da, baina sagarrondo hauek daude bideratuta azkar produzitzeko. Orduan azkar produzitzeko sustrai oso txiki dauzkate, eta orduan hain eroso da sentituta hasten dela azkar sagarrak ematen, bai? Orduan 3 urteako ematen duna, 20 urteako bizitza bukatu ingo zaio, bai? Orduan, eta gero Eta horiek pentsatuta daude espalderan jartzeko hiperintensibo eredu. Hori da, sustrai txikiak izanik, bere burua eusteko ere ez da gauza. Orduan behar do egur batzuk edo alambre bidez adarrek lotuta. Orduan behar du mimatze asko, eta baita ere lehortea baldin ere gehiago sufrituko, haizea baldin ere edo zein gaitz baldin datorren oso sensibleak izategia, orduan mimatu beharreko dira. Eta tamaina aldetik ere, sustraia txiki eta goikaldea ere txikie. Eta horrek dauken bentaja modun da, tratatzeko eskura gelditzen dela dana, eta eskura biltzeko sagarra erreztasuna ematen dula. Da ikuspuntu hiperproduktibista, fruitarbolen arloan isladatu, isladatuta. Bai. Eta, ikaragarria da, pentsatzea, arbol bat bakarrik 20 urte iraunduko duela, hau da, kriston kolpe, ez? Bai. Epe motzeko inbertsio txiki bat da, azkenen. Karo, sagarrondoa beti esan izan da, ez, gure arbasongantik jaso eta zuk landatuko zuna ondorengoi eman, baina hori, jende ez du ikusten, jende askok nahi duna da
ni bizi naizen bitartean sagarrondoa jaso, eta gero berokok, ez? Eta filosofia horrekin... Eta gauza horiei buruz aritzeko duela urte batzuk pentsatu genuen, Fruitondoan proiektu hori sortzea, ez? Eta alde batetik, badakigulako fruitarbolak eta bereziki sagarrondoak Gipuzkoan, orain arte, behintzat paper oso, garrantzitsua, bertako nortasunaren elementu oso markatuta dela eta hori, baita beste eremuetan ezagutu genitulako hainbat proiektu nun fruitarbolen bitartez, hiriko guneetan lan egiten dute aspalditik dinamika komunitarioak eta beste gune sozialak bultzatzeko eta hori. Eta ezagutu genuen adibidez, Inglaterran, Kalifornian, baita eta beste Europako hainbat lekutan, eta horregatik pentsatu genuen, zergatik ez gara saiatuko, ez? Hasteko Donostian eta igual noizbait zabalduko dugu Gipuzkoa mailan, eta zuk aipatu duzun bezala beste hainbat lekutan ibiltzen zara zu edo beste desentez, nola kultibo honen bitartez lantzeko ez bakarrik arlo ekologikoa edo agronomikoa, ezaugarriak ezagutarazteko edo bertako barietateko eta hori, baizik eta hori inguruan dagoen arlo soziala eta komunitarioa beste maneraz berpizteko gure lekutan. Eta azken 4 urte horietan, Donostiko auzo ezberdinetan jarri ditugu bilduma txiki batzuk, hemengo bilduma hori bezala, eta adibidez bat dago Añorgako lorategi komunitario batean. Eta hortaz orain bideo labur bat ikusiko dugu. Jartzen eginean egunean, bate esan zigun, zea eta argola jartzen, auskalo zea argola klase dian, hemen zahar ondoa jarri behar dian. Eta esan nion, behiak etxe eta zahar ondoak dituk, eta ikustik, lehenengoa ikangoek, lehenengo urtean, harrituta ginean, hemen auzokoak, komentatzen gendu, ara, loretan, aurten begira, San Juan Sagarrak, ja dozena bat ale ditu. Ia, lehenengo etortzean, da ematen joten neone propio. Auzoko danak begiratzen dugu, errepatzen dugu, badatozte, loretan daude, hoxe begiratzen. Eta, hombre, makik bat muitu inda, pixka zuzendu, horrelako gauz txiki horiek. Ezer gabe, baino asko zobiagoa dela, zaharrondoak, auzokoak izango ja, eta auzokoak hartuko ditugu eta aprobetxatu ditugu. Eta horrelako gauzak, ondo etortzea, etxe aurrian arbolak bi klase daude. Ezer ematestuenak eta emateuenak. Auzo guztia edi, udaletxeari gehien bat, udaletxea ditu tarren jardinak eta olako zaharrondo jarri, eta aprobetxatzeak jendean. Badakizu zein biezuen, deitu Kristina Enea, eta jarzet ez da harremanetan beste jartzeko. Eta oiana galdera bat zen, guk Fruitondoan proiektuaren helburu nagusietako bat da bertako sagar baritateak ezagutaraztea. Fruitondoan kasuan lan egiten dugu jateko sagarrekin. Eta ez dakit igual polita izango zen aipatzea gaur egun oraindik zein diren bertako baritate gehiago erabiltzen direnak, eta adibidez usta garaien aldetik baditugu baritate batzuk oso goiztiarrak, beste batzuk udan erdian jasotzen direnak, beste batzuk udazkenean gordetzeko eta hori. Igual ez dakit, aipatzen alba dizkiguzu pixkat, zein diren zuretako bertako baritate interesgarrienak, igual batzuk oso famatuak ez, errezilgoa eta hori, baina igual badira beste batzuk ez hain ezagunak, edo igual bai adinekoek ezagutzen dute, baina ez gazteek, eta zuretzat ez dakit, zer diren interesgarrienak, eta baita zure sagaztian zeinak erabiltzen dituzu. Bale. Nik gehiena gure sagastiko sagarrei buruz dakit, bai? Eta guk hortaz aipatzeko, guk goizeko sagar modun dauzkeunak dira San Juan sagarra ez daukeu, baino San Inazio sagarra dauzkeu, bai?
beti esan izan da, San Juan sagarra lehenengo sagar bezala dela. San Juan sagarran ondoren datoz Santiago sagarra eta San Inazio sagarra, hilabeteko tarte horrekin. Guk jateko sagar modun, San Inazio sagarra erabiltzen dugu, bai? Eta ondoren dauzkagu beste sagar variedade batzuk, baina igual beste sagaztitan ez dianak ikusten, eta guk atxabaleta sagar bezala erabiltzen duguna, baita ere gozoa dena, bai? Baina gure sagastira, igual beste sagastizale batzuk etorri izan dako da, hau zein da bat azia eta. Ez dauzkagula berdinak, bai? Ez daukagu ez izen berdina, guk honi deitzen diogu beste bat eta bestea eta. Orduan, ez dago, eta hortan ibiltzea, gure sagastiko sagar batzuke, guk bai izen hori, baina igual besteek deitzen diotu, beste bat bezala. Eta horrekin pasatzen da, guk atxabaleta sagar bezala ditzegunak, beste batek esan dira, horri ditzaigu potrokillo. Bai, behitu, dago anistasun bat, sekulakoa, bai. Baita izenekin, ez? Izenekin, baita ere, tokian izen ezberdina daude, orduan, hor nahasketa badago, bai. Eta gero, aldundiak dauka hor katalogo moduko bat ateata, eta askotan ibiltzen gara, ezin, hau, honen antzekoa da, baina ez da berdina, orduan hor anistasun izugarria da, bai. Eta horrekin jarraituta, guk ibiltzen dugu atxabaleta aipatu etena, eta gero baita beste badakeu gabirigorri moduko bat, gozoa dena eta gorrixka, eta errezil sagarra edo errege sagarra daukagu azkenengo azaro sagarra ditzen dena baita ere, azken azaron azten den sagar modu, eta horiek jateko sagar modun horiek ibiltzen ditugu, bai. Eta gero sagardoak egiteko baita? Bai, sagardoa egiteko mikatxago badauzkagu beste batzuk, bai, eta horiek erabiltzen dugu batipat, bai, sagardoaz gain baita ere zukua egiteko edo eraldatzeko modun, bai. Eta lehen ahaztu zaitena baita ere beste bat libra sagarra gordini jateko ez dugu erabiltzen, baina bixi puntua dauka eta erreta bezala, laben erreta bezala oso gozoa gelditzen da, eta hori ere asko kontsumitze dugu etxen. Eta merkatuan ikusten dianak, nik ikusten ditu danak hola gehienak, die asko kanpotik etorritako variedade berri batzuk, bai? Bella Bosko, Reina de las Reinetas eta holako batzuk, bai? Eta gero, baserritar batzuk oraindik mantentzen dituzte, esatako ordiziko peri, oraindik bere propioa dian, hau etxeko sagarra da eta abituta. Holako... Eta orokorrean, zuk zer esan zenun, sagardo egiteko baritate jateko baino gehiago daude, Gipuzkoan mailan, baritate, bihuneztasunen aldetik, zenta, karo, sagardoa oso, garrantzia ekonomikoa eduki du, eta normalen pentsatzen dugu beti Gipuzkoako sagaztian sagardoa egiteko, bidiratuta, baina baita badira hainbat baritate jateko, baina horrek esan nahi du sagardoa egiteko sagar mota gehiago badaudela bertakoak Gipuzkoan edo... Bai, esateko gure sagasti izango zen horren adibide bat bezala. Jateko badauzkagu, baina bixi puntua eta atzeaka ematen dizuenak zapore mikatxa daukatenak eta desente dauzkagu. Eta horrek esan nahi du, sagardoak izan duen garrantzie lurralde hontan. Bai. Eta, karo, baritatei buruz aritzen balin bagara eta bertako baritateak badago, eta azken urteetan ikusi dugu, fenomeno berri bat eta, benetan pixkat pentsarazteko egiten diguna, eta da bertako mintegi txikien desagerpena. Ikusten ari gara nola mintegi txiki batzuk ixten ari direla, segurazki kasu gehienetan edo jubilatzen dira horkoak, edo igual usten dute fruita arbolen jarduera eta zeitzen dute igual baso gintzako arbolekin eta hori. Eta ez dakit nola ikusten duzun hori eta igual zeinek diren arrazoiak edo azken finean desagertzen balin badira mintegiak, noski bakoitzak ikasten balin badu bere sagaztian biderkatu ahal ditu bere sagarrondoak, baina hor daude profesional horiek, aspalditik hortaz dedikatzen ari direnak, eta orduan horrek
nolabait baldintzatuko digu hemendik urte batzutara, pues hori, pues nik sagarrondo batzuk landatu nahi balin baditut, eta pues nun aurkituko ditut bertako varietateak, eta bestalde ea horrek isladatzen duen, ala ez, bertako sagardotegiek edo sagar ekoizlek igual kanpotik ekartzen dituzte landare horiek eta ez dute hemen erosten. Ez dakit, horri buruz nola, zer gertatzen ari den eta nola ikusten duzuzuk hori? Bueno, nik ikustetena da, jende orokorren lurretik urrundu indala. Jende gerota interes gutxiago bezala daukala frutarbolak eta kasu honetan sagarrondoak landatzeko. Eta Gipuzkoa mailan behintzat daudenak sagarrekoizpenera biderautako oso jende gutxi daula, bai, iruditzen eta horiek landarea Gipuzkoa mailan lortzeko sekulako arazoak dauzkate, orduan kanpotik ekartzen dituzte. Eta ekoizle txikia geanak, momentuz hemengo mintegikin beteta daukagu, ez? Baina ikusten dena mintegi gero eta zuk esan duzun bezala, ixten nahi diela, eta bat jubilatu da eta jarraipenik ez dauka eta atzetik jarraipenik ez, orduan bertan bera. Eta beste batek hasten da, baina ez du ikusten olako eskarik da honek, eta uzten du, eta nik uste ez da hola berdan bezala balorauta, sagar landarea ekoizte hori, ze ondo ordainduko balitz, eta egongo balitz eskari, baina nik uste jendea sagarrondoi behira, baina beste toki batzuta behira daula gehiago. Bueno, horregatik, guk bagenun buruan, egoera ez egokiena buruan, Fruitondoan proiektua abiatzeko, eta igual nahi baduzu bigarren bideo bat ikusiko dugu EHUko kampusean horko bildumari buruz. Duela pare bat urte edo, egin zigun Kristinaneak proposamena fruitarbola jartzeko, eta guretzat zoragarri zeren behar dugu material didaktikoa, behar dugu jendeai ezagutaraztea landaren mundua, zeren badago gaur egun landarekiko itxutasun bat. Klasean erabiliz gain, erabiltzen dugu komunitatean, unibertsitateko komunitatean, bai irakasle, ikertzaile, ikasleekin, administrazioko jendeakin ikastaroak egiten dira, kimak eta ikastaroa, eta orduan izaten da oso polita zeren kargu desberdinetako jendea biltzen gara, ez dago hierarkiarik eta guztiok ikasten dugu, ikastaroak egiten ditugunean, aprobetxatzen dugu kimatzeko, konposta gehitzeko. Neguaren bukaeran tokatzen da, arbolak mugitzen hasi baino leheno tokatzen da ongarritzea. Eta orduan atea gendun konpostetatik, eraman arboletara eta hor bota genien arbolei bere janaria, konposta. Nola uztartzen den bi proiektu horiek, sagarrondoena eta hemen konpostarena, eta nola hor ixten da zirkulu hori. Eta, klaro, nik suposatzen detena da, gainera laguntzen ari garala, bertoko Euskal Herriko sagarrondo barietatean germoplasma edo variabilitatea genetiko hori mantentzen mintegi gisa. Antiguoko jendea ere pasatzen da hemendik, batzu laguntzen gaituzte, nik uste hemen badagoela lekua sagarrondo edo beste batzu landatzeko, badugu orain sagasti polit eder bat. Oain, ari dana da, bertako sagarrakin indako sagardoai garrantzia ematen nahi zaio, bai? Eta horretik, sagardotegiak hasi dira, bere sagastitxoa jartzen ingurun. Sigilu berri hori, Bai, beste txapela jartzeko eta guzti hori, Eta... Hori asko kontrasain bat bezala ikusten da, alde batetik sagardotegien munduak gero eta gora, badoa gora eta gora, eta hemen sagardoko garaian autobusak ez dakit nondik etortzen direnek eta hori, bestalde ekoizle aldetik, ekoizpen aldetik, gero eta ekoizle gutxiago, orduan hori, zuk aipatu duzun bezala, saiakera ezberdinak daude hori, bertako sagarrekin egiteko sagardoa eta orduan sigilu bat jartzen da kupelan eta hori, noraino atxikitzen aldugu hori, alde batetik demanda sagardotegian gora doa,
eta bestalde bertako ekoizpena bera, eta badakigu Normandiako sagarrak hor daudela eta hori, baina, bueno, ez dakit nola ikusten duzun hori, no? Zenta, printzipioz, zuk ekoizten balin baduzu produktu bat, merkaturatze bide batendako oso zehatz, kasu honetan sagardotegiak eta merkaturatze bide horrek indarra balin badauka, printzipioz, pentsatu dezakegu ekoizlei ongi jungo diela gauzak, baina igual ez da horrela gertatzen. Bai, kontu da, sagardotegira dijon sagarra, ea zenbatean joko da hemengoa, bat, ze kanpotik ikaragarri sagar sartzen da hemen. Bestea da, hemen bertako sagarra zenbat ordaintzen den sagardotegira eramateko, bai? Orduan, ja baserritarrak, ja prezio hortan, ez du ezare bildu nahi, eta azken aldin, ja planto eman du eta esan du, bueno, guk ez du bilduko prezio hortan saltzeko. Orduan, bueno, hemen gauza asko daude konpontzeko. Sagardotegi asko oso ondo dabiltza, baina sagardotegitan dagoen sagar guzti hori ezin da hemengo sagarrarekin bete, ez. Hemengo bertako sagarra gehiago baloratu beharko litzakela iruditzen zait. Bertako baserritarrek eta bertan lurren lana egin nahi duten horiei berdan bezala ordainduta. Eta horrela, berdan bezala ordaintzen bada, sagar landarea saltzen duen mintegikoa ere asko zobeto egongo da. Orduan, azkenen soka bada, batek bestea ekartzen duena. Orduan, hori da kontua, diruak mugitzen du hemen dena, eta ez dago jendea gustua. Sagar ondokin lan egiten duen jendea ez dago gustua, ez dalako berdan bezala ordaintzen sagarra. Eta kanpotik sagar asko etortzen dalako, prezio oso bajuan, eta hemen dauzkagun baldintzak kontutan izan da, dauzkagula aldapak, eta aldapa horietan lan egiteko, haidea bankalak egiten, sagarra errazago biltzeko, eta hor dauden, eremu txiki bat, guzti hori kontutan hartuta, behar da, bertakoa, zer daukagu, eta bertakoekin zer egin daiteke. Bestela hau dijo gainbehera dena. Eta horrek beste hainbat ondorion artean isladatuko da baita lurraldean, no? Esan nahi dut, inork dedikatzen ez balin bada sagastietan, poliki joango dira hiltzen edo sasitzen, eta bertako, ez dakit nola erran, paisaiaren irudi, tronkala, desagertuko dira, baina, suposatzen dut horregatik, zuk eta beste hainbat pertsonek bultzatzen dituzue beste proiektu txikiagoak, nun ekoizpena eta eraldaketa eta merkaturatzea elkartzen dituzuen, eta nolabait nahiz eta zaila izan, baina badira saiakerak, ez? Dinamika perbertso horietatik pixkat ateratzeko. Bai, hortan saiatzen geha. Guk sagarrondo haundik dauzkau, aziti datozena, baina egiten deuna da, eskura bildu daitekena, gordini jateko erabiltzen dugu, baina beste zati bat, sagardo egiteko erabiltzen dugu, eta baina merkaturatu egiten dugu. Zuku egiteko erabiltzen dugu beste zati bat, eta merkaturatzen dugu, eta beste bat konpota egiteko, eta merkaturatzen dugu. Eta horrela pixkanaka eta eraldaketa gune propio bat izan da, zoaz pausoak ematen pixkanaka. Eta hori da gure bidea, bai.